ezagutu zenuen UEU? UEU ezagutu nuen 2006an, esango nuke. Egon ziren paisaiari buruzko jardunaldi batzuk Pasaian. Eta orduan Kepa Iturralde zen UEUko sailburua, laguna nuen. Eta bai, bere bitartez ezagutu nuen, oraindik arkitektura eskolan ikasleak nintzela. Orduan arkitektura eskolan zegoen lako ikasle mintegia, zegoen Euskal Adarreko ikasleen elkartea moduan, eta ikusi nuen lako sinergia bat, UEU eta ikasle mintegien artekoa, eta ikusi nuen lako, ez dakit, giro polita, eta oso erakargarria. Ordutik, ezagutu nuenetik, egin izan dituen ikastaro batzuk, eta 2012an Kepak eskaini zidan, ia nahi nuen bere lekukoa hartu, berak zegoen orduan tesia hasi berri, joan marzen Atxerrira tesiko egonaldi bat egitera, eta erabaki zuen norbaiti baziola lekukoa. Urte hortan bertan egin nuen ikastaro bat egun Inarra Gerezabalarekin batera. Ja ezagutzen genuen elkar, karreratik, eta hainbat lekutan topo egin genuen. Eta, Kepak eskaini zidanean, esan nion Inarri, igual bakarrik ez dakit ardura hola sentitu nuen, baina egin nengo elkarrekin eta baietz, eta ordutik gabiltza biok, sailean hor. Batez ere, saiatzen gara, guretzako interesgarriak diren gaiak jorratzen, eta ikusten ditugu, badaudela gai batzuk arkitekturaren inguruan, orain daudela mahai gainean, nahiko pilpilean, eta beste eremu batzuetan ez direla jorratzen. Edo jorratzen direla, batez ere, eremu informalagoetan, edo horrela. Eta orduan, saiatu gara gai hauek ikartzera UEUra eta UEUn bitartez adituak ikartzera, edo ikastaroak planteatzera, eta bar. Adibidez, bioeraikuntzaren hildoa jorratu izan dugu urte pare batez, hori arkitektura eskolan apenas ez da ukitzen, edo aurren hezkuntza eta arkitekturaren inguruko ikastaroa baita ere, eta, hortik. Hor daukagu aldiri aldizkaria. Arkitektura sailetik, sailean zegoen jendetik irten zen, azkenengo urtetan ibili da, izan da nahiko autonomoa, arkitektura sailean egiten zen, UEUn laguntzarekin jakina, eta, orain sailburuak, azkenengo urtetan parte hartu izan dugu aldirin, kolaboratzaile moduan, arkitekuluren bat, alderen baten ardura ere hartu izan dugu, baina orain sartu gara erredakzio kontseiluan, eta modu aktiboago batean parte hartzen. Arkitekturaren eremuan zabaltzen den aldizkaria izan da, igual ez da asko zabaltzen gizartean, ez? Baina dauka balio oso handia. Arkitekturaz ez da euskaraz apenas idazten. Gaur egun arkitektura eskolan ikasle gehienak euskaraz ikasten dute, iristen dira ikerkuntza mailara, eta euskararen pisu espezifiko hori galdu egiten da zentzu askotan, edo eremu askotan, beste batzuetan ez. Eta aldirik ematen du aukera, aldirik 3 hilabetero urtetzen da, eta monografikoa da. Orduan, gai bat jorratzen denean, ematen du aukera, gai horren inguruan lanean dagoen jendeak, bere ikerketa lana, edo, ikerketa lana plazaratzea, baina euskeraz egitea. Eta horrek balio handia dauka. Batez ere bizitzen dut askatasunez. UEUk ematen digu hori, ez? Askatasun hori gure interesak bideratzeko, askatasuna eta baliabideak adituak ekartzeko, edo argitarpen batean argitaratzeko, eta nik uste dut bizitu dugula batez ere askatasunez. Azkenean da egitura oso horizontala, ez da hierarkian edo burokrazian galtzen, eta horrek ematen dizu zuri ahalmena benetan gauzak askatasunez eta patxadaz egiteko. Nik izan dudan esperientzaren gatik, ez da oso esperientzia luzea ez da ere, UEUn, baina UEUk egiten duen ekarpena da topagunea dela. Ikusten dudana da, UEUn biltzen dela euskalgintzan edo herrigintzako esfera horretan
eta erakunde ezberdinetan dabilen jendearen topagune dela, eta hori oso garrantzitsua. Azkenean oso herri txikia gara, baina oso herri dentsoa gara ere bai, eta eragile asko daude, ez, erakunde asko, eta ikusten dudana da, UEU ondo manejatzen dela hauen guztien artean, ez, harremanak egiten eta sarea egiten, eta nik uste dut topagune izara hori oso garrantzitsua dela. Lehen esan dudan moduan, eskola herri txikia da, dentsoa da, eta dentsoa ere bai da unibertsitate mailan. Oso herri txikia izan da, ditugu unibertsitate ezberdinak. Eta UEU hor, esfera horretan ere txikia da, baina sendoa da. Eta nik irudikatzen dut UEU bat, hori, lotune puntu moduan bitartekaritza lanak egiten, ikusten dut UEU bat agila, ikusten dut UEU bat bere txikitasunean, sendoa. Eta behar bada, erronka nagusiena oraindik daukan UEU da gizarteratzea. Lehengo gunean, sailburuen bileran Anek esaten zuen, Ane Sarasua Iaskak esaten zuen, sartan ikusten duela bere burua azaltzen ingurukoei zer da UEU eta zertan egiten duen lan, ez? Eta nik horrela ikusi dut sarritan nire burua ere bai. Eta batzuetan pentsatzen dut, nolatan ez dakizu zer den UEU, ez? Jakina UEU dela referente bat euskalgintzan beste batzuekin batera, baina gizarte zabalean batzuetan ikusten dut ez dagoela behar besteko hor azalean. Eta ikusten dut erronka moduan bere gizarteratzea importantea izango txatekeela. Niretzat, hein handi batean da sare horren parte izateko aukera bat. Beste moduren baten ez banintzateke UEUn egongo, UEUn ikastaroetan bartu hartuko edo joan den urtean egin genuen gradu ondokoan, behar bada beste euskalgintzan edo herrigintzan dauden beste eragile batzuek enituen hain gertutik ezagutuko. Bada Kutsako gunea, edo berdin zait, edo UEMA, edo kontseilua, edo gaindegia, edo UEU sari horretan dago, eta zuk UEUko parte izan da, ikusten duzu zure burua hortik gertu, eta hori egia esan privilegioa da.